Kaixo eta ongi etorriak urteko azken saiora. Has gaitezen orain gaurko albisteekin. Gaurko komunikabide desberdinen azalak aztertzen hasiko gara. Diario de Notiziaseko titularrak demokrazia defendatzeko lortu den akordio historikoa goraipatzen du. Argazkia aldiz, Jagoba Arrasateri eskaintzen dio, urteko pertsonaia dela esanez. Diario de Navarrako azala 3 zatitan banatzen da. Goikoan, nafar enpresei, lanari eta 2020rako espektatibei buruz hitz egiten du. Erdian, titular nagusia ageri da, argazkiarekin batera. PSOE eta Podemosek errenta altuenei zergak igoko dizkietela eta lan erreforma indargabetuko dutela azpimarratzen du, eta irudian Sánchez eta Iglesias ageri dira. Azpikaldean, bestalde, Sánchezek EAJarekin Nafarroak Euskadik bezala trafikoa beregan ardezan itundu duela jasotzen du egunkari honek gaurko azalean. Gara egunkariak emergentzia klimatikoari eskaintzen dio arreta gehien urteko azken azalean. Erresistentzia eta alternatibak larrialdiari aurre egiteko, da dioena. Horretaz gain, 2020rako zenbait ardatz nagusia aipatzen ditu klimaz gain, hala nola hauteskunde urtea. Urkulluk legealdia amaitzen baitu Elkarrekin Podemosen eskutik. Feminismoa eta zinema. Euskal zinemak goia jo dezan urte aproposa dela esaten baitu komunikabide honek. Berriarekin bukatuko dugu. Inbestidurarako piezak lotzen, dio titular nagusiak, eta egoeraren errepasoa eskaintzen du. Espainiako estatuaren abokatua Junkerasen immunitateaz mintzatu dela eta PSOEk EAJarekin eta Unidas Podemosekin hitzartutakoak aurkeztu dituela esanez. Gainera, ERCek ostegunean erabakiko duela ere esaten du gaurko azalak. Horretaz gain, 7 hautetxik Aralarko pisten alde bozkatzeagatik auzipetzea gaitzetsi dutela ere jasotzen du berriak azalean. Eta baita Fortnite bideojokoaren gakoa. Bestalde, Paulo Slachevski eta Silvia Aguilera nazioarteko editore independienteen aliantzako kideei egindako elkarrizketaren hitz batzuk ere azaleratzen ditu. Bukatzeko, 2020an pentsioa kalkulatzeko kotizazio epea 23 urtekoa izango dela ere azpimarratzen du egunkari honek. Horretaz gain, Joan Amenduze iruindarrak 1577. urtean idatzi zuen elegia musikatu du Euskara Bideak. Ikus dezagun. Hemen atza hortzirik, noiz baigozu eritzirik. Erioak uste gabe doloreski egotzirik. Ene anima jangoikoa gana, berrekin partiturik.
gabe bide luzean, beril asko pasaturik, onak eta ondrak bertan, munduak edekirik. Plazerak azkenoan zekabe bihurturik. Aideak eta adiskideak arte pisatzen durik, ikusten dut itxusirik arretxe guzia deseginik, argi gabe hilu eta dusteletak irasturik. Nigar begi bapederak bere aldia soroiturik, niork ere izanen ez du, nik ez dudan partidurik. Ene anima duzuen gomendatu, garitatez mugiturik. Zarra izkidate gero, bertan nintzok ongin notaturik. Josafaten baturen gara judizion elkarrekin. Bitarte olo dakigun bakea dela guziekin. Gainera, Maria Txibite Nafarroako lehendakariak urte bukaerako diskurtsoa eskaini du. Eskerrik asko zuen konfiantzagatik, eta eskerrik asko nahi izan duzuelako. Nafarroako aniztasuna islatu dadila. Gobernu aurrerakoi batean, zentraltasun politikoan ardazturik. Urte amaierako mezuan ziurtatu du foru komunitatearen erronka garapen ekonomikoa eta garapen soziala bateratzea lortzea dela, eta ildo horretan adierazi du adierazleak onak izan arren konpondu beharreko desberdintasunak badirela oraindik, eta era horretan bidezko hazkundearen baitako politika publikoak proposatu ditu. Lehendakariak errespetua eta elkarbizitza eskatu ditu Nafarroa ezberdin eta anitzean. Elkarbizitzarik gabe ez dago oparotasunik, esan du. Maria Txibitek hasteko eskerrak eman dizkie Nafarroako herritarrei foru exekutiboaren buru izateko emandako aukera eta ohoreagatik. Jarduera ardatz nagusiak honako hauek izango dira. Oparotasuna berrikuntzaren eta ezagutzaren bitartez. Iraunkortasuna 2030 agendaren esparruan. Eta berdintasuna osasun, hezkuntza eta eskubide sozialen arloan politika aurrerakoiak landuaz. Halaber, gobernuak legegintzaldiaren lehen hilabete hauetan jorratutako zenbait neurri aipatu ditu. Besteak beste, eraldaketa digitala, adimen artifiziala eta errobotizazioa, kalitatezko enplegua, zahartzea eta despopulatzea bezalako erronkei aurre egiteko.
baina baita gure autogobernuaren defentsa ere jarraitu du, eta are gehiago zalantzan jartzen dutenak egotean. Eta nola ez, bizikidetza. Nafarroa anitza da, elkarrekin bizi gara elkar errespetatuaz, eta horrela jarraitu behar dugu, izan ere bizikidetzarik gabe ez dago oparotasunik. Hitzaldian zehar, lehendakariak bereziki gogoratu nahi izan ditu terrorismoaren eta diktaduraren biktimak, naiz indarkeria matxistaren biktimak diren emakumeak, eta horientzat guztientzat gobernuak lan egiteko konpromisoa hartu duela adierazi du. Azkenik, herritarrei gonbita luzatu die Nafarroako gobernuan parte hartzeko, eta hausnarketak eta ekarpenak egiteko. Elkarrekin aurrera egiten jarrai dezagun, foru Nafarroa honetan, Nafarroa berritzailean, berdintasunezkoan eta bizikidetzan. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikusiko ditugu orain. Urteko azken egunean, aldaketa txiki batzuk espero ditugu. Eguna lainoguneekin eta izotzarekin hasiko dugu barnealdean, eta zerua garbi dela, baina fronte batek behe-hodeiak ekarriko dizkigu egunean zehar, bereziki ipar isurialdean. Ebro ibarreko lainogune iraunkorrak berriz desagertu egingo dira, eta arratsaldea aurreko egunetakoa baino argiagoa izango da. Mendebaldeko haizea ibiliko da. Temperatura maksimoak apur bat jaitsi daitezke ipar isurialdean, baina igo egingo dira hegoaldean. Gaueko temperatura aurreko egunetakoa baino suabeagoa izango da, baina hala ere hotz egingo du. 2020ko lehen eguna tarte hodeitsu batzuekin hasiko dugu, bereziki ipar isurialdean, baina egunaren bigarren partean garbitzera egingo du. Arratsaldean giro argia espero da. Haize aldakor eta ahul ibiliko da. Kostaldean mendebaldetik finkatuko da eta gero hego-mendebaldetik. Ipar isurialdean temperatura maksimoak jaitsi egingo dira eta minimoak igo. Izotza egitea zailagoa izango da, baina hala ere egin dezake Arabako eta Nafarroako txoko batzuetan. Hegoaldean lainoguneak sortuko dira eta baliteke ez jasotzea. Goazen gaurko eguneko efemerideekin. Gaurko egunez, 1788 urtean, Ingalaterran The Times egunkariko lehen alea argitaratu zen. Beranduago, 1869an Henry Matisse margolaria jaio zen. Eta 1889ko abenduaren 31an Jose Miguel Barandiaran antropologo, etnografo eta apaiza jaio zen. Bukatzeko, 1982an EITB telebistaren lehen emisioa Carlos Garaikoetxearen mezu batekin izan zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Berriobeitirekin hasiko gara. Pasaden abenduaren 29an San Silvestre lasterketa ospatu zuten gaixotasun arraro bat duen nereari laguntzeko asmoz. 5,2 kilometroko proba egin zen hainbat lasterkari modalitatetan eta guztira 725 pertsonek parte hartu zuten. Bestalde, Euskara Berriobeiti zendean lehiaketa antolatu dute eta parte hartzeko epea zabalik da urtarrilaren 6 arte. Lehiaketa honetan, zendean euskarak duen historiarekin eta errealitatearekin loturiko galderak egiten dira. Etxeen izen zaharrak, lekuen izenak, gaztelaniaz oraindik ere erabiltzen diren euskal jatorrizko hitzak eta egungo egoera. Erantzun gehien asmatzen dituenak 150 euroko opari txartel bat irabaziko du karrikiri dendan erabiltzeko. Berdinketa emanez gero, zozketa eginen da beraien artean. Eta lehiaketan parte hartzeko esteka udalaren webgunean aurki daiteke. Urtarrilaren 5ean gainera, erregeen kabalgataren 20. urteurrena ospatuko da. 6:30 abiatuko da Plazaolako poligonotik eta herrian barrena ibiliko dira, frontoian amaitzeko. Horretaz gain, eta bukatzeko, liburutegi publikoa urtarrilaren 6 arte itxita egongo dela jakinarazi dute. Berriozarrekin jarraituko dugu. Gaur, urte bukaerako festak antolatu dituzte Los Cubas eta San Cristobal elkarteetan. Bestalde urtarrilaren 2 eta 3an zinetxoa egongo da 5:00 entzuna aretoan, euro bateko sarrerarekin. Ostegunean euskaraz izanen da eta ostiralean gaztelaniaz.
Igandean, urtarrilaren 5ean, Berriozarko eskola mailako 3. xake txapelketa ospatuko da 9:00 ordubietara kulturgunean, 16 urte arteko haurrei zuzendua. Eta bukatzeko, arratsaldean, Errege Magoen desfilea ibiliko da herrian barrena, arratsaldeko 6:00 aurrera. Berriozar etorbidean hasiko da eta Eguzki plazan bukatu. Burlatarekin jarraituko dugu. Gaur Burlatako 11. San Silvestre lasterketa egingo da Aldabea peñatik. 5:00 aurren txanda izango da eta 6:00 helduena. Izen emateko online egin daiteke edo peñan bertan. Horretaz gain, urtarrilaren 4ean larunbatean Roka Familian kontzertua izanen da kulturetxean arratsaldeko 5:00, ACDC eta Queen deskubritzeko, Ball Breakers eta Killer Queensekin. Sarrerak online edo lehiatilan eskura daitezke. Urtarrilak 5ean aldiz errege kabalgada abiatuko da 4:00 Herripagainatik. 6:00 kulturetxean herriko giltza emango zaie eta harrera eginen zaie, eta ondoren 7:00 kabalgata irtengo da Benten ingurubidetik. Urtarrilaren 6ean San Blas abesbatzak erregeen meza kontzertua eskainiko du Jasokundeko kaperan goizeko 12:00. Bukatzeko, urtarrilaren 10:00 arte dantza ikasten erakusketa dago ikusgai kulturetxean. Orkoienera pasako gara orain. Urtarrilaren 2ean familia antzerkia egongo da gizarte etxean. El secreto de los trasgos obra 6:00 hasiko da eta sarrerek 2 euro balioko dute. Egun berean, urtarrilaren 2ean eta baita 3ean ere, baina Orkoiengo jubilatuen elkartean, errege postarien bisita jasoko dute goizean. Eskutitzak jasotzeko asmoz. Urtarrilaren 3ean euskarazko zinema egongo da gizarte etxean, arratsaldeko 6:00. Oianeko kuadrilla filma proiektatuko dute eta sarrerek 2 euroko prezioa izanen dute. Igandean, Errege Magoak ibiliko dira herritik arratsaldeko 6:00 aurrera. 7:30 ongi etorria egingo zaie udaletxean eta bukatzeko txokolate beroa eskainiko diete gerturatzen diren guztiei. Iruñearekin amaituko dugu. Jostailuak trukatzeko merkatua eta abiak eta txoriak erakusketa egongo dira aste honetan Ingurumen Hezkuntzako museoan. Gainera, ostegun eta ostiralerako antolatutako sormen lantegietan leku guztiak bete dira. Eskolako oporasteaz eta eguberriak ekartzen duen erosketa garaiaz baliatuta, Ingurumen Hezkuntzako museoan, Errotazarko kalean, jostailuak trukatzeko merkatua jarriko dute ostegunean, urtarrilak 2 eta ostiralean, ilak 3, 10:00 ordu batetara. Aurrek erabiltzen ez dituzten, baina ongi dauden jostailuak eramanen dituzte. Hala nola, jolasak, liburuak, ipuinak, puzleak. Jostailu horiek beste haur batzuek ekarritakoekin trukatu ahal izango dira. Ingurumen Hezkuntzako lantaldeak gainbegiratuko du merkatu txikia. Trukea era orekatuan eta ordenatuan egiten dela bermatzeko. Horren bidez, trukea sustatu nahi da, eta horrela berrerabilpenari bulkada eman. Kontsumoaren aurrean bestelako aukerak eskaini eta jostailuen bizitza luzatu. Horrela, ekonomia zirkularraren kontzeptua lantzen hasiko da, txikienen artean, era hurbilean zein praktikoan. Bestalde, abiak eta txoriak erakusketak marrazkigintza eta modelatzea batzen ditu, izan ere, Ana Villamuzaren marrazkiak eta Daniel Laskurainen abiak jasotzen ditu. Erakusketa hau urtarrilaren 7 arte bisitatzen ahalko da, 10:00 ordu batetara. Errepasatu dezagun aste hontako agenda. Urtarrilaren 2ean, ostegunean, Magoa egun batez jarduera egongo da Iturramako Zibiboxean, 3 euroko sarrerarekin. 8 urtetik aurrerako haurrentzat da eta arratsaldeko 6:30 hasiko da. Hurrengo egunean, urtarrilaren 3ean, Magia Albaker Salon egongo da Kondestableko Zibiboxean 5:00 8:00. 20 minutuko emanaldiak izango dira ordu erdian behin, eta 5 eta 12 urte bitarteko haurrentzat dago pentsatua. Txantreako liburutegi publikoan gainera, haurrentzako zinema egongo da urtarrilaren 2ean ostegunean eta 3ean, goizeko 11:00 2 egunetan eta sarrera librearekin. Urtarrilaren 4ean, Magiaren iraultza ikuskizuna egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6:30 eta sarrerak 3 euroren truke eskura daitezke.
Horretaz gain, larunbatera arte Santas Paskuas jaialdia dela eta jarduera eta kontzertu desberdinak daude Iruñako txokoetan. Urtarrilaren 5ean bestalde Errege Magoen etorrera ospatuko da. 4etan izango da irteera eta 5etan egingo zaie ongi etorri eta harrera udaletxean. Beranduago 7etan kabalgata abiatuko da Santa Catalina ikastetxetik. Egun hori arte, urtarrilaren 5era arte, Nada debería fallar erakusketa egongo da Ziudadelan, eta Baluarten trenen inguruko erakusketa bat 2 euro terdiko sarrerarekin. Urtarrilaren 6 arte, bestelako argiak jaialdia ospatzen ari da Iruñean, eta urtarrilaren 7 arte Gabonetako feria bisitatu daiteke Zezen plazan. Urtarrilaren 12 arte gainera Star Warsen inguruko erakusketa dago Baluarten 8 euroko sarrerarekin. Eta otsailera arte 3 ari-hori erakusketa bisitatu daiteke Ziudadelako labean. Orain eta urtea agurtzeko Dientes de Luna taldearen bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik, urte berri on eta hurrengora arte. Moskor bat bezala, ipuin baten egarri, tripan ezarri, danbala. Mina egitan, minegi bada.